Lagunaro PSV-ko batzar nagusia erabaki organo bat baino zerbait gehiago da. Guretzat, urteko ekintza nagusienetarikoa da, izan ere bertan komunitate hau da Lagunaroko proiektua konpartitzen dugun pertsona eta kooperatibak elkartzeko aukera ematen baitigu. Hitz gutxitan esan da, Lagunaro PSV-ren batzar nagusia esango nuke kooperatibismoak benetako zentzua hartzen duen espazioa dela. Para mí, participar en esta asamblea supone un privilegio poder representar a mi cooperativa y además conocer de primera mano el balance social de Lagunaro y las decisiones más relevantes cara al futuro. Nik gehien baloratzen dutena da, igual egunerokotasunean ez daukogun informazio sozial, politiko, danan laburpen oso motz eta on bat emuten dutela, eta horrek emute dutzula erraminta handi bat, gero egunerokotasunean erabakiak hartzeko, ez? Bai Lagunaroko mailan, baita zure enpresara eramateko. Enpresa bakoitzak bere jakiminak hartzen dabelako ona, partekatzeko modu onena dalako. Gure helburua beti izaten da konpromisarioei informazioa, proposamenak eta hartu behar dien erabakiak ahalik eta modu gardenien, eskuragarrienien eta ulerterrazenien helaraztia, ez? Eta bai aprobetxatzia eskertzeko konpromisario guztixei Lagunarorentzat hain importantia da egun honetan daukien parte hartze eta implikazioa. Yo creo que Lagunaro hace mucho esfuerzo en trasladar una información que no es fácil y lo hace de una manera muy transparente, muy didáctica, muy responsable y muy cercana. Creo que eso es algo a valorar, además de que lo hace siempre con una visión de velar por los mutualistas y de velar por el sistema de previsión social a medio y a largo plazo. Lehen neukan ezaguera Lagunaroren lanari buruz edo zatika, eta orain bere bide lerroak edo beste globalki ikusteko aukera izan dut. Nik pentsatzen dut Lagunaro apurra gure aterkine dela. Orduen geuretzako garrantzitsu edien gaixek sistema edo mantentzen dau Lagunarok, eta uste dut kolektiboki etorriko behar dugula gainera ona erabakitze importantiek hartzen dien lekure, ez? En esta asamblea estamos representadas todas las cooperativas que formamos parte de Lagunaro y yo creo que es un foro estupendo en el que todas las cooperativas estamos tomando las decisiones de manera participativa y democráticamente.